Elkarrizketarekin hasteko, gaurkoan gurekin Diego Martínez dugu, tromboi jolea, konta iguzu pixka bat, nondik datorkizu musikarekin duzun harreman hori? Irunen ume asko bezala, 4-5 urtekin musika eskola hasi nintzen, eta, normalen hasieran ez dela konturatzen asko, baina musika gustatuko zaitu ala ez. Eta gainera klasean nahiko txarra nintzen eta kulo inkieto. Eta beti bronketan eta baina, gero 14 urtekin daula, astentzeanean ja kalean eta jotzen hori ikusten duzu zer den musika eta zer den gustatzen zaizuna eta bai, hori da. Aurpegi ezaguna ez, azken finean Irundik talde ezberdinetatik igaro zara, urrutik joan gabe Lute Putas edo Urrumba bezalako taldeetan ez, hori ere nabarituko duzu. Bai, azkenen hori da praktika bezala hartzen duzuna. Hori, hasiera izan zen txarangakin hasi ginenean, hori 14 urtekin laguna batu ginela eta Irungatxe ginen txaranga berriz aurrera ategaren nula. Eta hortikan, deitu ziguten pare batei, Lute Putas hasteko, animatzen ginenez. Eta gero hori Burrumba duela 5 urte hasi ginen, eta oso ondo, aurten bakizute, baina bestela oso ondo. Bai, hori galdetu behar nizun. Azken finean egoera guzti honek musika taldei ere eragin dizu ez, eta azkenean askotan festa giroarekin lotzen dira, baina urte nahiko ezoikoa tokatu da, ezta? Bai, gu hasieran zein azkeneko akto zein genuna inauteritakoa, ohikoa egiten duguna, eta hortikan aurrera ja, eduki genuen bat udaran, baina askoz gehiago ez genuen jo, eta justo hain Gabonetako hau batea zaigu, eta gehiena izango da ditugun gastuak kubritzeko eta lokala eta hori dena. Hori galdetu behar nizun, ez dakit Burrumbaren kasuan adibidez Irunekin lotuta nola ikusten duzuen etorkizuna edo ze plan dauzkazuen? Noizbehinka pare bat aktuazio eukita gure gastuak kubritzen ditugu. Baina, gure plana ez da hola ibiltzea ere ez, guk nahi duguna da kaletan ibiltzea eta jai giroan egotea, denak esela azkenean. Eta hortaz gain, modus operandi taldean murgilduta zaude ere, ez dakit nola iritsi zinen talde honetako partaide izatera? Hori azkenean hau zaoko zerbait da, eta musikari bat ezagutzen duzu, nik gitarrakin, Andonikin manun harremana berakin ikasi nulako, baina gero ere hasi zen bajistakin gurekin zegoen Burrumban. Eta hortik, Diego, behar dugu tromboi bat, eta, esan, animatzen naiz. Eta hori genuen, bakoitza herri batekoa ginela, eta juntatzeko zaila gintzaigu, baina, Bai, hori galdetu behar nizun, azkenean, bakoitza toki desberdin batekoa zaretenez, zailagoa izango dela, batez ere egoera honetan, ez, elkartzea? Hoixe, bai, azkenean oso pendinte gaude beti, ze esaten duten, o zein murrizkita dauden, taldea berez Iruñanen saiatzen dugu, han dago baterian estudioan, egiten dituguen saioak, eta dena, eta orduan, depende ze esaten duten, o zein murrizkita dauden, juten geran saiatzera, edo ez. Orduan, aprobetxatu behar dugu, kendu dituzte, asako, astean bitan, eta hola biltzen gara, bai. Ondo, eta egoera ez zoiko honetan, baina disko berria kaleratzeko modua topatu duzu, ezta? Nolakoa izan da? Hori, diska nahiko berez izan da tetzeko, ze hori konfinamendu hasi zenean, hor ginen lana hasita, Iñaki abeslariak bazitun ideia pare bat, eta guri pasatzen zizkigun mobietik, eta Skypeetik ibiltzen ginen, sateatzen den, da hola. Eta gero udara hasi eta hasi ginen lan saiatzen da hola, eman genion kaina gehiago, eta denak batuta hobeto atetzen da dena. Bai, nahiko saia, azkenean dena egitea internetetik ez dizu feedback hori ematen besteengan jaso nahi duzuna. Bai, noski, azken finean hori aurrez aurre egotea beharrezkoa da, eta hori imaginatzen dut diskaren grabaketan eta gero bideoklipen grabaketa arraroa izan dela, ez? Justo, bideoklipakin gertatu zitzaigun, bigarren, COVID-en bigarren .net hau baino lehenago, justo, bideoklipa grabatu du genuen Durangon. Eta izan ziren lehenengo herria esan zutena ezintzela jun, eta guinen, ostia. Eskatu beharko ditugu berriz baimenak, paperak, ez dakitze, nahiko zaila.
Eta gero hori bigarren diskoa izan da, imaginatzen dut, ja, lehenengo disko bat atera ostean esperientzia hori badagoela eta lagungarria izango dela, ez? Hori ere nabaritu duzue? Bai, bueno, gertatu dena da, lehenengo diskatik bigarren diskara hiru partaide aldatu berala taldean, familia arazongatik o bestengatik, eta orduan nabaritzen da hor aldaketa. Lehenengo diskan aldatu direnak bajista, bateria eta ni. Orduan hori, 6tik 3 aldatu bera. Eta hori, diskoa kaleratu berri duzue, abenduko hilabetearen hasiera, baina ez dakit momentuz nolako harrera izaten ari duen? Ba oso, bai. Asteartean, abenduak batin genuen aurkezpena, eta 2000 saretoan Gasteizen, eta oso harremanan auki du, jendeak idatzi digu, esan ez nabaritzen dela asko aldaketa, eta oso ondo dagoela, gustatzen zaiola pilo bat, orduan ondo dijoa, bai. Eta hori, egoera arraroa izan arren, aurkezpen kontzertu batzuk egiteko aukera izango duzu, ez da? Bai, baten bat atezegu ja, urtarriak 15 dugu lehenengoa, Santana 27 aretoan Bilbon, eta, bueno, aigera ja beste hiriburutan ere bilatzen beste kontzertuak eta hola, bueno, hain ez dakit, baina jende ere mugitzeko eta kontzertuta juteko zailek eukiko dute, orduan da, gero ez da gehiago egin, orduan da hobeto jende gehiago etorko da. Aurretik komentatzen genuen, hori, osasun krisialdiak ere kultura arloari eragin diola, SOS kultura bezalako kolektiboak sortu dira, hori, azken finean eszenatokian zuzenean ikusten ez diren, baina teknikari eta barren egoeraren inguruan gogo eta egiteko, imaginatzen dut egoera honek ere zuei eragingo dizuela, ez da? Bai, guri, bueno, desente, azkenean gu ere enpresa bat gera, eta ez dago sarrerik ez badago, gastuak ere ez ditugu kubritzen, baina, bueno, gure kasua agian ez da inbesterako, jendia sufritu duna gu baino askoz gehiago, teknikariak esaten zuen bezala, eta atzetik dauden guztiak gu baino gaizkiago pasatzen dire, nik uste. Bale, eta ja amaitzeko hori urtea proiektu berri batekin amaitzen duzu, ez dakit nola begiratzen diozuen 2021 urteari? 2000, pues, ez dakizu azkenean nola jungo den 2021 ere, ez dakit, bueno, agintariek ez dakite ere, así que gu gutxigo. Baina, bueno, gu nahi duguna da kontzertuak egin, jendean aurrean berriz egon, azkenean hori da faltan botatzen duzuna, ez? Jendia horre euki eta libre izatea dena nahi zuna, dantzan egiteko eta jendean artean sartzeko eta hori dena oain ez ezinezkoa dela. Bale, Diego, mila esker gurera etortzagatik. Zuei.